Azalduko dizuet zentzu diren barnetegien ezaugarri orokorrak eta, pixka jakin dezazuen, nola funtzionatzen duen barnetegiak, nik esango nuke oso jarduera trinkoa dela, ez? Ordu asko, dana jarraian, batera, eta horrek berak ikasprozesua askartu egiten du, ez? Ritmo handia dago, ordu asko, oso gune egokian, eta horrek ekartzen du ikasprozesuan oso jauzi garrantzitsua, ez? Aurrera, konfidantza aldetikan, errestasun aldetikan, eta horretaz gain, lehendikan ikasitakoa finkatu egiten dugu, ez? Errestasun handiagoa hartzen du, ez da bakarrik jakitea, baizik eta dakigun hori erabiltzeko prest dakagu, ez? Eta horretako oso baliagarria da, barnetegia, errestasun hori lortzea aldera, ez? Egunero erabiltzearen ondorioz. Eta gainean nik esango nuke, aurrera paudio duzu hori oso modu orekatuan ematen dela, ez? Batez ere jariotasunean, hizkuntza modu naturalean, abiadura naturalean erabiltzeko ahalmena emango digu, baina gainontzeko ataletan ere aberastasunean, egokitasunean, igual egokitasuna arraroa da, baina nik egokitasuna azken batean da, solaskidean arabera moldatu egiten duzula, esan beharrekoa eta elkarri hobeto ulertzeko, ez? Eta horretaz gain, trinkotasun horrek ere eragiten du motivazioan oso modu honean, ez? Oso kate logikoa da, ez? Zenbat eta gehiago hitz egin, orduan eta errezago hitz egingo dugu, zenbat eta errezago orduan eta gehiagotan ausartuko gara, eta hori oso gurpil hona da, errestasuna lortzeai begira. Lehen ere aipatu dut, barnetegia gune naturala dela, euskaldun asko daudelako, ordu asko dielako, eta hori oso baliagarria da, hizkuntza ezagutzen hartzeko, zer egoeratan dagoen hizkuntza, baina norberak ere erabaki batzuk hartzeko, ez? Eta hizkuntza lantzeko ere bai. Eta horretaz gain, oso gune egokia da, euskaraz bizitzeko azken batean, ez? Eta hor, ekintza asko, barnetegia bera bere prozeduraen barruan ekintza asko plantatzen ditu, eta danak erabilera errealai begira, ez? Oso modu praktikoan, ez? Esan dezagun, inkestak egiten dira, kaleko jendeakin, elkarrizketak, gero tailerra praktikoak, baina zerbait praktiko egiteari begira, antzerkiak, hizkuntza aztertu, baina ez bakarriko klasean eramandagakoa, baizik eta kalean jasotzen den informazioa, modu naturalen bidez, informazio hori landu, eta, aldeko baldintza asko ditu, ez? Nik esango nuke, barnetegien aldeko baldintzak dira, jatorrizko hiztun asko ditula inguruan, ordu asko ematen direla, maiztasun handiagoz, eta horre guztiak errestasun handia emango digu gero hitz egiteko garaian, ez? Orduan, nik, gutxi gora ondorio orokorrak aipatzearrenik esango nuke, ikas prozesua sendotu egiten dula, dakiguna hobeto finkatzen laguntzen dula, errestasuna eskuratzen dugula, gero eta naturalago hitz egingo dugula, hortako aukera asko ematen ditulako, eta horretaz gain, eta oso importantea da, motivazioa sendotu egiten du, ez? Aldeko baldintza horiek eukita, norbera baloradatu dezake, ondo moldatzen naiz edo, eta horrek motivazio aldetikan oso baliagarria da. Orduan, espero dut zuentzat ere ala izatea.